Bavarnen kontua gertatu zanean, Tomek bost urte inguru zituen. Eta bere arre bat Juli txikia berriz, ba, orduan txe izketan ikasten azita zegoen. Hori bai, esaldi bat oso ondo zekin, eta eten gabe esatezun. Juli hori nahi du, Juli hori nahi du, Juli hori nahi du, hori nahi du, hori nahi du, hori nahi du, eta horrela. Tomek zerbait eskuetan hartzen zuen bakoitzean, Julik bere esaldia esaten zion behin eta berriro. Julik hori nahi du! Julik hori nahi du! Hala zebien denbora guztien eta Tomek guzti guztia utzi berretzen kamioi hartzen zuela. Julik hori nahi du! Eta Tomek kamioi ematen zion Juliri. Egazki bat hartzen zuela jolazteko. Julik egazkina nahi du! Eta Tomek egazkina eman berrezten zion. Jostaio guztiak kentzen zizkion Tomi eta Tom nazka-nazka egin da zegoen. Gainera gurasoek beti izaten zioten. Tom, txikia da, utzi ozu. Egun batean Tom atarian jolasean ari zala. Lurra zerbait, ikusi zuen. Urbildu zen eta ara, babarna lebazan. Olakoa gutxi gora, potolo potoloa eta oso ederra murea zan, tantotxo txuritxo batzu zituen. Eta dir-dir egiten zuen eguzkitan. Tomentzat altxor bat bihurtu zen. Eta oso pozi zegoen, bere babarrunari begira. Baina bat batean, Juli agertu zen, eta bak ez bezer esan zuen ez da, Juli kori nahi du! Baina Tonek, ez zion eman nahi, eta bezo altxatzen zuen, ez dizut emango, ez dizut emango! Borrokan ez ziren, Juli txikia zintzili jarri zitzaion Tomi, eta Tome gordoan eta gorago, baina, ia, eskua aldu zionean Juli. Tomek egin zuen. Eta babarruna, irentxe egin zuen. Eta zuen, hori niretzako izango da, ha! Bueno, kontua, hor bukaziteken. Baina handik, egun batzutara, Tom, pikatarraro sentitzen hasi zen. Gaixoa antzera edo. Tomen amatxok medikoari ditu zion. Eta medikoa etorri zanean esan zion. Aberregin, aaa! Eta Tomek egin zuen. Eta medikoak egin zuen. Oh? Normalean gaixo gaudenean, ez tarriak horretu egiten da, baina... Tom, zure ez tarriak berde dago? Bueno, ez da ezer izango, umeen gaixotasun horietako bat pasako da. Eta medikoak beste zer egin gabe, beste zer esan gabe, alde egin zuen. Baina, Tomi gertatzen zitzaiona etzan pasatu. Eta handik egun batzuetara, ba, Tomen amatxo berriro ditu behar izan zion medikoari. Izan ere, Tom gero eta arraroago zegoen, eta ez dareko berdetasun hori gero eta berdeago. Medikoa etorri zan, eta zan zion, Tom, egin aaa! Eta Tomek egin zuen, aaa! Eta mediko, zu behar duzuna, ez da mediko bat, zu behar duzuna, baserritar bat da. Lore zain bat edo ez dakipanik. Eta medikoak anotzi zituen, Tom eta bere amatxo, arre eta zu. Baina, bueno, desesperazioa jota edo, Tomen amatxo, albuko baserritarraren gana joan zen, baratzi ikara darria zuen ana, eta zantzion begiratuko aldi duzu nire semeari ea zeu gertatzen zaion. Izan ere ordurako Tomi, ahotik, ustua gateratzen azizitzaizkion. Lore, baserritarra etorri zanean ustu bat hartu zuen, ondo begiratu zuen. Eta zantzuen, oh, oso erraza, pakizu ezer da nau, babarrun bat erneta, azten hasi da zure barruan. Lazai, uda pasata, bere kaxa babarrunak eman eta alde ingo duta. Orduan, Tomi, ordurako itzegin ezin da zegoen, oh, ostos, beteta. Eta zaino gota besterik itzitza joan egokitu. Landarea, babarru landarea, hazi eta hazi ez den, zudurtzuloetati, belarrietati, Tom, goiti beraino, babarru landarea zinguratuta geratu zen. Ia zintzuen etxibarroa gehiago gen, eta amatxok atarira atera zuen ambazaukaten, baratze txiki bat, eta antxe eseri ere zuen Tom aulkitxo batean. Tomi landarea hazi eta hazi eta hazi egiten zitzaion. Eta horrean, makia batzu jarri zizkion, bakizue batzetan nola haten dian ez da, eta makia inguruan azten azizan babarru landarea. Gora eta gora.
udazenez, ez zu utzan dirik egiten da Tom lasa izan honan txetxoriak etortu zitezkion ama noizea hemen regatzezun pixka, bero asko egiten zunean ez gehiegi zerritzeko. Eta landare hori hazi eta hazi, bat batean loreak ematen hasi zen. Lore pilo bat, eta loreetara erleak etortu ziren. Eta Toman, nola ezin zuen hitz egin, ba isili-sili, begira-begira. Handi pixka batera, Tom, ia etzan ikusi ere egiten. Udazkenare iristen hasia zen, eta babarrun aldea zintzili zeuden, bainetan, txukun-txukun jarrita. Eta Tom, landarearen barruan. Baina ez zegoen bakarrik, Han, landare artean xomorroak zibiltzan, txoritxoek abiak egite zituzten. Eta xagutxoren bat edo besteri etortezan, babarrun alapurtzera. Ia zan guztora xamar zegoen zuen, ama zan kezkatuta zegoena. Egora de txarra egiten zuenen, aterkerik egutezan, baina ja etzuen Toma aurkitu ere egiten. Alako batean, ordean, babarrun guztia jaso, eta negua sartzen hasia zenean, ikusi zuen landarea, hori eskatzen hasi zela, gero eta hori jago zegoen. Orduan, baserritarra ere ditu zion, eta baserritarrak esan zion, bai betxea momentua, landareak aterako ditugu. Eta Tom etxera joateko moduan egongo da. Hora ze, baserritarra joan. Eta autik edo zizkion, ihartutako landare zatiak. Eta Tom, lasai, etxera joan zan. Etxera iritsi zanean, amaki gara harrizko sorpresa zeukan berantzako. Armairu egirik zion, eta ikusi zuen Tomek armairu barruan nola zeuden. Paparrunak! Potetan sartuta goxo-goxoak eta jartzen zuen etiketan Tomen babarronak. Eta horretik aurrera, ostiralero, Tome babarronak jaten ditu. Eta Julik esaten du, Julik hori nahi du. Eta amatxok esaten du, ez Julik, hau Tomen babarronak diata. Eta hau alabazan, edo ez bazan, sar dadila kalabazan. Eta tera dadila, zure etxeko plazan. Jo? Huh.